azaldu ezazue zuen ikerketa proiektua. Ikerketan testu ingurun kokatzeko, nire herriko pentsalari ezan Joxe Azurmendin hitzek ekarriko ditut lehenengo. Berak esaten zuen herri zapaldu eta herri puskatu bat gehala. Hortaz, ezinbestekoa ikusten dut etorkizune eraikitzeko euskal identitatea zer dan definitzea, ez? Hortaz, nire ikerketa proiektue oinarri elkartea oinarri elkartea burutzen nahi dan proiektu batekin bateratuta joango da. UESiko Ezierri Lab ikerketa taldeek baita parte hartuko don proiektu hortan, eta nire ikerketa proiektu helburuetako bat izango da, paraleloki aisia hezitzaile inklusibo eta euskalduna zer dan definitzea. Egia esan, Euskal Herrin aisia hezitzailea zer dan, gutxi gora bera badakigun arren, euskalduna edo inklusiboa zertan edo zertan oinarritzen dan, edo ze printzipiotan oinarritzen dan, definitzeako orduan zalantzak izaten ditugu. Hortaz, nik uste dut alde batetik hori definitzeko beharra, eta bestalde Euskal Herriko herrietan hori sustatu nahi bali madegu, beharrezkoa dela hori definitzea. Helburuz horrez gain, beste bi helburu izango ditu nire ikerketa proiektuk, eta bat izango da Euskal Herriko herrietan aisialdi euskaldun inklusibo eta hezitzailea diagnostikatzeko eta ekintza plan bat burutzeko adierazle sistema bat sortzea, eta azken helburu izango da oinarrik sortutako adierazle sistema hori aplikatzen duten herrietan, Euskal Herriko 7 herritan, amankomunean ditugun ezaugarrik eta ezberdintasunek hautematea. Hortako hiru metodologia ezberdin erabiliko ditut. Lehenengo helburue lotzeko sakoneko elkarrezketak egiten nahi naiz hainbat ikerlari eta aditukin, gehienak Mondragon Unibertsitateko izanik. Bigarren helburue lortzeko Delphi metodologia erabiliko dut, galdetegi anonimokin, eta hirugarren helburue lortzeko datuen analizia egingo dut. Ikerketa honekin lortuko dana da aisia euskaldun inklusibo eta hezitzaile hori definitzea batetik, eta adierazle sistema hori sortzea, eta hau Euskal Herrintzat, Euskal Herriko edozein herritan aplikatu ahal izango danez, edo erabili, aberasgarri iruditzen zait izango dela. Eta bestalde, pixkate bukatzeko eta aurretik aipatutako Joxe Azurmendin aipu horri helduz berriz, herri puskatu eta zapaldue garen hontan izan da dira aisia, euskal identitatea eraikitzeko eta komunitatea sendotzeko hazi hori. Nik ikerketa honeaz, aspaldixan hain entzutetzu izan dan zetaken mitoaroa ikuskizun sortin ingurun sortu dizen diskurtso mediatizagun analizi bat engo dut. Hau da, mitoaroan ingurun zeinek zer eta ze baliabideen mediatiko bitxartez esan da ben aztertzen saiatuko naz. Azkan aldixan mitoaroak zozetako eman badau da, euskal kulturgintzan momentu honetan dakauzen eztabaida horrei bide emoteko, galdera orokorrenetatik hasi eta zehatzenetaraino. Honeako alatxarreako esango nuke zer esan handixe emondaren fenomeno bat dela, eta zentzu horretan interesgarri iruditzen gazta honen bueltan sortu dizen diskurtzuk azaltzi. Diskurtzuk aztertzi zeba da interesgarrixe, diskurtzo honek dizelako pertsona taldiok
geure pentsamolde eta mintzamoldik materializatzen dauzenin sortzen dizen mezuk, ez? Eta mezu horrek hemen bizigazen egin, gure inguruniaz harremanetan bizigazen egin, eta beste pertsona batzukin harremanetan bizigazen egin, mezu horrek ez dizelako neutralak, ez? Diskurtso oro da ideologiku, diskurtso orok daukeatzin mundu ikuskera jakin bat, eta zentzu horretan euskal kulturin eragietzi ulertzeko modu jakin bat, ez? Proposamen zehatz bat. Esango neuke, honetan euskal musikagintzan da zen abagune eta galdegai asko bete-betin islatzen dizela mitoaroan bueltan sortu dizen diskurtso honen artean sortutako eztabaidan, eta zentzu horretan sakon-sakonin dan galderide zein je euskal kulturin eragiletzi etxeko bide zuzena. Zer da euskal kulturiai momentu honetan komenigakona, eta zer ez? Zertan ipini berdo barreta, eta zertan igualain beste ez. Eta, ikerketa honen helburua dagokionez, 3 ikerketa galderan bueltan edo ebilikonaz, alde batetik, zeinek eta ze baliabide mediatikon bitxartez zabaldura ben mitoaroan inguruko diskurtzon bat. Horraz jakingo zeinek dauken baliabide horre gana heltzeko almena, zeinek hartu da bentarte bat mitoaren inguru berba etxeko, eta bar. Bigarren ikerketa galderi izango litzake, ia mitoaroan bueltan sortu dizen diskurso horrek ze ezaugarri esleitzen dotzen ikuskizun horrei berai, eta honeaz aztertuko geunke ezaugarri horrek zerrendatu eran, ea diskurso horren atzin ze mundo ikuskera danez. Eta 3. Ikerketa galderi eta pertsonalki interesgarrixena erizten gaztana, ia diskurtso horretako bakotxak zelan interpretatzen daben euskal sujetu kolektibu. Hau da, mundu ikuskera bakotxak, diskurso bakotxak, zer esaten dau, zer nahi dau esan euskal sujetu kolektibu gu esaten dauen momentu. Eta batez be, zer proposatzen dau gu horrentzako, euskal sujetu kolektibo horrentzako etorkizunea behire. Eta hoxe da apur bat nire ikerketein muine. Zuen ikerketa proiektuek euskararen erabileran edo euskal kulturaren biziberritzean nola eragiten dutela ikusten duzue? Nik esango neuke nire ikerketa honek ekarpena batez be euskal kulturin biziberritze horretan engo da bela. Momento historiko nahi erreparatzen batzau, badiz ja urte batzuk konturatzen gabizena, ondala 60 urte baino gesa gazte belaunaldi barri batei eskerrak abiatu zen euskal kulturin loratze edo pizkunde horren nekezantzu batzuk sumaten gabizela, izan emondan instituzionalizazio prozesua txik, edo izan beste hainbat motiboa txik. Eta bada ja denpori euskal kulturgintzan dabilen jendi badabilela honei buelta barri bat zelan emon, euskal kulturi sustatzeko bide barrixak, bide barri horren ingurun hausnartzen dabilela, eta hortxeko katzuko neukenik nire ikerketi ez. Ibilaldi horretan euskal musikagintzik ekarpen handixe jau euskal kulturin eragiletza, esango neuke badala komunitate hori batzeko eta estutzeko kultur adierazpen arlo oso potente bat, eta mendik aurrera pentsatzen dut potentzialtasun hori badaukela, baina bai beharrezko dela horon ingurun hausnartzi eta zentzu horretan zer komeni askun horren bueltan eztabaida batzuk emoti. Eta ikerketa honeaz,
nire ekarpena izango litzake zelan, mitoaroan bueltan sortu dizen diskurtzo honek guztik era sistemiko baten analizati, aztertzi, eta hortik atati ikasbide batzuk zelan egoera honei begirada zabal eta osoago batetik kolpe etxeko. Nik bat nator esan duzun neke horrekin, ez? Nik ere pixkat neke hori gizarteen euskal kulturaren biziberritze hortan nabaritzen dut. Eta, nik lehen esandakoa berriz ekarriko dut, eta nire ustez, nire ikerketa lanak euskararen zein euskal kulturaren biziberritze hortan aizia euskaldun inklusibo eta ezitzaia definituta hazi hori eraikiko du, ez? Tamalez, ikerketak esaten dute euskararen erabilera beruntz doala. Hortaz, zerbait egin beharko dugu horri egiteko. Eta hemen ikerketan zehar jasotzen ari naizen aipu batzuk ekarri nahiko nituzke, iztuetak esaten du hizkuntzari inportantzia ematea gu bati inportantzia ematea dela. Bestalde, Juaristiren ikerketa batek ondorioztatu zuen euskal nortasunaren puntu zentrala garrantzitsuena euskara ere badela. Eta euskal nortasun hori, bestalde nortasun kulturala eta lurralde nortasuna ere balimada, bada garaia euskal identitate hori zer den definitzeko eta hori eraikitzeko, ez? Eta gero Delamok esaten du identitatea komunitatean eraikitzen dela. Hortaz, aisialdi euskaldun inklusibo eta ezitzaia definitzea hazi hori ereite balimada, Euskal Herriko herrietan hori sustatzea, hazi hori zaintzea, indartzea izango da, etorkizunean euskara eta euskal kulturaren loratze bat egon daitezen. Zure azterketak komunikabideek euskal kulturaren eragiletzan duten eraginari erreparatzen dio. Nola ikusten duzu hori gizarteari eragiten diola? Lehen esan duten modun, diskurtzu bada zer danok geure hauetan dabi hauena, eta diskurtzo hori pertsona gazen egin eta komunitate bateko partaide gazen egin bada mundu ikuskera jakin batetik sortzen dan zer ez. Baina diskurtzo horretan zabaltzen dizen bezu guztik edo diskurtzo guztik bere horretan ez dakarre botere bardine. Diskurtzo batzuk beste batzuk baino injarran dixau bakarre zelan esleitzauelako errealitatein representatzaile rol hori. Beste erabatea esan da, badaz ahots batzuk zelan gizartin aurrin, kasu honetan euskal gizartin aurrin, egixe sortzeko zilegitasun handixaua dakarrenak, edo esleitzauenak, norbanako modu edo kolektibo modu. Ez da bardine, gizarte baten, erreferentzialtasun hori irabazitxe dakarren pertsona konkreto batek botere posizioi batetik esateko dakarren horrek eukialdaben hori hartzune, edo nire moduko edo zein 22 urteko gaztek esan aldaben horrek eukialdaben hori hartzune masetan zabaltzen dane momentut. Orduan, komunikabidik badiz diskurtso hori edatzeko tresna oso boteretsu bat, oso potente bat, eta komunikabidik eurak be ez diz neutralak, ez? Zirkuitun kokapen zehatz bat dakarre, ideologisa, posizionamendu edo gauzak etxeko konkreto bateaz funtzionatzen dabe. Eta zentzu horretan, bakotxak zer esaten daben, nun eta nos esaten daben, eragin handixe eukialdau masetan, masak euran iritzixe garatzeko orduan, ez?
eta bueno, esango neuke komunikabidik gure iritzixan eragin hori sortzen daben momentun, bebai era desberdinetako jarrerak sortu aldizela ez. Batzutan bat eginke, diskurtso horreaz, eta beste batzutan diskurtso hori entzuten dugun momentun komunikabide horrenganako edo komunikabide horrek ordezkatzen daben horrenganako eukialdu zen aurre iritzixak, ja zuzenin kontrako edo jarrera kritiko bat hartzi eratzen dabela ez. Orduan, diskurtzuk komunikabideen bitxartez zabaltzen dizen momentun, iritzi, errealitate ulerkera asko sortu aldiz, eta diskurtso horrek zabaltzen dizen momentun, euskal gizartik zer jasoten daben horretan, gero euskal gizarte horretatik sortuko diz sortzekotan euskal kulturin aldeko estrategisak eta hortixek markako diz norabidik. Orduan, oso garrantzitsu dube bai komunikabilitatik zabaltzen den diskurtso hori zelakudan eta horredanak aztertzi. Diskurtso mediatikoek kulturan duten eragina kontuan hartuta, aisia, euskaldun eta inklusiboaren definizioan nolako erronkak aurkitzen dituzu? Nik arlo hontan hainbat erronka ikusten ditut. Lehen aipatu dituzun eta zure eranean oinarri dien diskurtso mediatiko horiek, zein gizabanakoaren praktikek askotan, kultur praktikak ikuskizun edo kontsumo praktika gisa ikustera edo izatera bideratzen gaituzte. Eta hortaz, aisia euskalduna definitzerakoan egin behar dena da edo lortu behar dena da euskararen eta euskal kulturaren presentzia egunerokotasunean izatea eta naturala izatea. Eta esperientzia hori ez soilik ekitaldi edo momentu ikuskizun puntual batzutara mugatzea ez. Honekin lotuta baita ere esan askotan komunikabideek aisia produktu edo kontsumo aisia kontsumoarekin lotzen dutela. Eta kuenkak behin eta berriz esaten duen moduan aisia doakoa izan behar da. Pertsona guztiek beharrezkoa dutena da. Batez ere, beraien gizatasuna aberasten duelako ez. Orduan, hemen erronka nagusia izango da, aisia garapen ikuspegi hortatik ikustea, garapen pertsonal zein komunitario gisa. Bestalde, diskurtso mediatiko hegemonikoek espainola eta ingelesa lehenesten dituzte oraindik beraien diskurtsoetan, eta horrek zer eragiten du, haur eta gazteek eredu hori hartzea erakargarri edo moderno gisa ez. Orduan hemen zein da erronka, aisia euskaldun hori beraientzat alternatiba garaikide eta erakargarri batean bihurtzea ez, eta beraiek hori horrela sentitzea. Eta azkenik nahiko nuke baita aipu bat egin euskal identitateari dagokionez, askotan mediotan ikusten den euskal identitate hori irudi jakin batzuetara mugatuta dago, askotan estereotipo batzuk jarraituz, Euskal Herriko aniztasuna kontuan hartu gabe. Hortaz, hemen erronka izango da, aisia pertsona guztientzat, egoera zaurgarrienetan dauden pertsona horientzat barne, bermatzea, guztiak kontuan izan da aisia planak sortzea, eta guztiei aisiara sarbide hori bermatzea. Zer balio ematen diozue ikerketari oro har eta pertsonalki zer ekarpen eman dizue? Urtzek esaten zuen, eroriz ikasten bada oinez, has gaitezen bidea egiten ez. Nire ustez bide hori ikerketarena da,
eta ikerketari oroar duen garrantzia eta balioa eman ez? Ikerketa bakoitzean lortzen diren, jorratzen diren helburuak, lortzen diren emaitzak, ateratzen diren ondorioak, euskal komunitatearentzat aberasgarri direlako, ez? Eta nik ikerketa hau niretzat hori ari da izaten, ez? Zerbait aberasgarria, nik gogoko dudan edo interes asko dudan arlo baten inguruko jakintza asko lortzen ari naizelako, eta bestalde aditu hoiekin elkarrizketa aurrez aurreko elkarrizketa horiek egiteko zorte izugarria dudalako. Bestalde, irakasle naizenean, ze esango dizut, askotan hezkuntzaren pisu edo ardura guztia eskolari esleitzen zaio, eta hezkuntza ez da eskolan soilik ematen den gauza batez, komunitatean eraikitzen den prozesua da. Hezkuntza ematen da eskolan, eskolaz kanpoko jardueretan, auzoan, herrian, etxean, eta Ablanedok esaten zuen bezala, heziketa diseinatzea herri baten bizi iraupenerako hilala biziko kontua da. Hortaz, har dezagun bakoitzak heziketa edo hezkuntza hortan dugun erantzukizuna, eta arduratu gaitezen benetan hezkuntza hori kalitatezkoa izateaz, eta euskal identitate, nortasun, tradizio horren transmisioa egiteaz. Hortaz, eraiki dezagun aisia hezitzaile, euskaldun eta inklusiboa. Bueno, nik Josune zuk ezasun horrei gehitzeko ez dakat askoz gexeixe. Usteot oso ondo laburbilduzule ikerketik euskal komunitatea egitetzen ekarpena zein jan. Zeozer gehitzearen bai esango neuke, garai aldakor honetan faltatzen dabela begirada barrixak gai honen ingurune hausnartzen egoti. Geugazelako azkin fikin bebai kalindazenak, errealitate barri horrek ikusi, bisi eta gorpuzten dauzenak. Eta zentzu horretan esango neuke gazte begirada honek badaukela zerremon euskal komunitate horrei ez. Bizkat, neure arlure etorritxe, musikagintzi, euskal musikagintzi bada zeozer kulturgintzan oinarrizku, gure herrixak bisirango badau izango da kantaten, izango da alkarreaz kantaten, eta izango da komunitate hori lotzen daben kantu horren bueltan. Eta zentzu horretan esango neuke pertsonalki behintzat ni arduratzen naben zeozerrin guruna ikertu ibarot errez motibatena. Eta nire morun seguruna Euskal Herrixan beste gazte askora zela esateko asko dakarrenak eta emoteko asko dakarrenak bebai. Orduan, zentzu horretan, uste dut gaur zuetan ni hemen batuaz, baina etorkizuna behide, olako espazio gexa sortu biko litzakezela, gai honen inguruna hausnartu, eta zeuk ezazun morunez, guk zoritxarrez hilala biziko posizio itxik diseinaten dauz, gure etorkizuneko estrategiak, eta zentzurretan merezi daben zentralidadi eta pixu emon bitzaue honei da nahi. Orduan, hoxe.